Ai. Zer da gaztiak, hemen txe, gari infernu, beste zombien bideo batekin. Eta kasu honetan granjako mapan gaude, transiteko granja mapan nahi zuzen, Black Ops 2an, oso ondo. Eta berrogeita hamaikagarren nibelean, errondan, edo delakoan, betxe, erakutsiko duzu, ze estrategia erabili dudan. Hola, bega. Zombie festi ez direk emeni. Zombie festi, Eta laxe, bueltak eman, beste gabe. Hau da erabiliko duen estrategia, alegia, hasiera ikusten zela horren txaron. Gizue, granjako mapak bizati bezala dituela respawneratzeko eta beti etxola, animalen etxolaren barruan hildezkero, barruan bakarrik egiten dut respawna, noiz kanpotik zombi bat beste etortzen zaigun, baina tira. Egia esan, arma honek, ja, hiltze zuzteik... Bueno, ez dik hiltze zuzten, baina... Pakapatxa faltan botatzeat, ja. Esan beharra dauka, goizeko bostak darden gutxi direla, zer noan? Munizioa. Munizioa... Bale. Eta partida amartan hasi dudala. Munizioa... Munición máxima! Oiek eta. Ozen nahi bendikan. Beraz, partidak 7 bat ordu iraun gitu. 7 bat. Amarrak... Ai, gezurra. Amartan hasi nago baina utzi diat. Ez, gezurra. 12 hasi nago. Osa, partida illa 5 ordukoa izan dek. Arma berriarekin estrategia askarragoa da. Osa, zombikeiago hiltzen dira. Bala gutxiago egin, beraz. Askarrago jaten da. Zeatan, ez? Premiotan, ematezki duten sari horietan, hoxe. Egia esan pixka da aspertuta nago, nahiz da nire errekor pertsonala den, 51garren nivel hau, erronda hau. Beraz, ez dakiz egin da, suizidete egin nahi zen edo ez, Ez que lotak juteko guazekat, baina ez diat nahi playa martxan utzi. Ez dola, argindarra efektu da pixka, garesti izan behar. Bueno, a ver. Balaxe. Eta kaera tokatzen honen du, garezurra. Lasai, zombi guztiak bildu, arma aldatu, horretik handaukagu sekundario gisa jamerra. Eta orain... Hoxe. Hemen harri, eta esaion zombiak etorrek etorrek eta Batbi. Ole, kapun bat. Ole... Oh yeah, pam. Pam. Tola, xe. Pixkana. Vale. Justu kaera bukautakoan hartzen balen badugu, zombi batzuk gehiago hilko dira, beraz, horren goztia zain batu. Bizkarren, eta ja moitu, oidek trukitua. Eta berriro ere, bildu egingo ditugu, mentxe egiten dugu zirkulu hau beti iguela egita dago. Ez du inongo problemik, izkinera etorri, beste izkinera eta aurreraino. Eta bidean pare bat letxuga maga bizkotea, ja, hortaz apardea normal. Ja? Bueno, hola. Gutxi, bueno. Egia esan arma honek, Mark Biak, Bullieteko DLS-arekin sartu zutena, bastante ondo dabil, egia esan da. Burura putatu behar da, buruen egiten baitu min gehien. Eta mejoratuta, 67 arte. Hostia, basekak baino. Hemen pakapatxik etxe. Beraz. Bueno, beste vuelta bat. Bueno, munizio bukatu arte emonok edo esketzekin da. Txaken ere ez naukai behiraten. Estila jarri aipada.
Ja, bola osua, hiru disparakin ondo. Batzutan, kiston potrek itzea eta kiston zombifez eta buruik gabe ustea, eta bestetan zea, tekizima mila dispara eta ez dit zarte. Nik ez zigen hori teate baino. Ja. Iepare. Bola, xe, ikusten duzu bezala... Ez dago, arrisko omnirik. Ez bali mazai iskin baten engantzatuta geritzen. Bueno, prinsipioz... Horrela egin ezkero, inongo arazorik ezin duzu izan, ikusten duzu bezala nik hortza da. Estrategia honek, estrategia ez da rexago bihurtzen da. Hogeita martik horrea, horren gabe itiaziok. Enore bai, baina, bueno, kontu zibiri berdek. Bueno, a ver, va. Oñicanes. Me acabo vendido. Venga. Venga. ¡Híjale! Frijoles. La. Oñican zombie asco, fate. Bueno. A ver. Espera hori, ona ez egizan. Talaxe, beste gabe. Juntatu, elkartu... Leheno paratu izgorrein jarri zatek, baina bagoenetatik. Egia esan, hau da nire azkenengo bizitza, ja iruku irribei fakera heli ditu, eta horrenengo uste dut 20. errondan, bai 20. errondan, bigarrengua 36an, hirugarrengoa 46an. Hirugarrengoa pixat troleante izan baina bueno, betik ezketuke joko pertanak egitxoek eta. Animo, epale, venga. Iha! Batzutan hor gehiagik izartzen hain gau, pelota joten izatea gorren bezaten bera jolastuz. Jolastuz eta jolastu ondoren, Horda ez dek. Horperonea. Giro, ega. Zabatek, onda pasen ditela. Sentazio hori, mateziak. Bai, onda pasen dira, bi. Ondo, sema demora, ez egit. Vale. A ver. Bueno, jarrepenen izango gaitu, suizidatzen okenean. Venga, izaruntza. Aio.